Iratxe Fresnera naiz, tetuan filmaren e, zuzendari eta gidoilaria, eta tetuan aurkestara etorri naiz e, zinebi e, zinemaldira. E, Oraingoan, e, erregistroaren trilogiaren azkenengo pelikula da hau, eta e, bidaiaren inguruan, e, migrazioaren inguruan eta artxiboaren inguruan berrirore etorre gara kontakizun honekin. Tetuan, e, banakako edo historia pertsonal batetatik abiatuta, historio kolektibo bat bihurtzen da, ez Hasiera Asiera baten, aitaren historia aitzaki dela medio, beste pertsona batzuen edo gu guztion historiotaz e, ari gara, ez da? Besteak beste, Irina Konka eta Mohamed Jakob gazten bitzitzak jarraitzen ditugu tetuan filman bihotzez eskertu nahi diet pelikula honetan nerekin, nere ondoan, e, ibili, sufritu, eh, dibertitu egin diren pertsona guztiei. Eh, Oien artean e, izen asko etortzen zaizkit burura, ez da? baina besteak beste, Gentzane Martinez Diosaba, Txelu Medina, Alex Garcia de Vicuña, Logan Dufres e, eta beste askok e, pelikula hau posible egin dute.